barkatu. Bai. Zure ere bete da dagoeneko, Nahizu kentzea momentu baten? Vale, Bai. eskerrik asko. Bai, ez adeus. Lan da lan, ala? Bai, email bixaldu binoan justo, Aha. eta aprobetxan jo tartetxo bat. Ta zein dau? Zein zea zulaztana? Mulde? Hola, fitxin! Bai. Eta zertan egiten dezulan, jakin badaiteke? Bai, bueno, nomada digitalana. Benetan? Bai. Ostra, ni apurtxu bat nomada ba naiz eta egia esan mundu honek deitzen dit nire arreta, bueno, aspalditik deitzen du nire arreta, Bai. eta ez dakita nola ibiltzen zea, furgoakin gora eta bera, eta... Bai, amentxe, bueno, ofizina nomada, azkanin Bai. neureka etxeot biharra, ordune, bueno, amentxe, jak ordenadora dakaten, balde batetik beste aprobetxatxot, etxingatu baik, viajateko. Claro, eta Bai. noiztikan hasi zenun bizimodu... Ba, 2016an hasi neban, eta on arte. Urtetxo batzuk ez da? Batzuk, bai. Dagoeneko. Eta zemuz, egia da, nik pixkat, bueno, azkat ezagun batzuk eta holan lan egiten ibiltzen diena, baina egia esan gizarte mailan nahiko ez ezaguna den lanbide bat dala, edo bizitzeko modu bat dala, ez? Eta Bai. ez dakizuk nola bizi dezun, edo nola... Bai, bueno, nintzako azkanin, erabaki bat izan zen, Bai. Zeneban nahi ofizina baten egon, orduan erabaki neban neure estuixu montati, diseinuku, eta azkanin, neure kabuz, Esan, zein nintzako era komoduena esango viajateko, eta mazke motxilera, azkanin beste gauza batzuk emotetzule, furgoneti errezagoa zen, azkanin etxindakat, gauzataka, txakurra zen lajun, arazo baik, eta super komodu, orduan nintzako komoduena, hauxe. Claro. Eta laketa hori emateak bertigoa eman zizun, edo nola bizi izan zenun... Bueno, izan zen, mazke, bizitxik ekarri zen erabaki bat izan zen. Azkanin ni Madrilen bizin itxan, 6 urte inoanan, da, enpresa top lanin, eta lan asko, eta azkanin, neuan goxo sortziretatik alko amaikak arte lanin, Geratu barik. Eta azkanin, profesionalmente asko hasi nitxan, baina bai momentu baten depresioi batek emoztan, segun medikuk zeko horragatu nitxan belarri batetik. Ostras. Eta ni egorputzak somatiza eman, da esaban nostra, hasta aquí, onarte, Onarte, claro. Eta orduan, buelta inoan herrire, aztebeteako azkanin hasi nitxan barriro, eskaladi retomaten, surfe, pioa gauza etxen, da buelta inoan Madridea, eta esan zetan amen, bizitxi, ez da nahi hau, nire bizitxan. Orduan, hor erabaki neban bizkat, esan, jake online aldoten lanaen, alde presentziala etxen neban asko lagain neban, eta dana online hasi nintzen, orduan furgonez da bat erosi, eta erabaki neban, jazta, neure kabuz. Ostra, hola entzun da, netzako behintzat planazo, baina imaginatzet aldi berean, bere zailtasunak ere eukiko itxula honek guztiak, ez eta kanpotikan igual ikusten digula, buah, ke guai, baina honek bebai izango itxu bere... Bai, ez da jende guztintzako. Claro. Niko izatea, azkanin komodidade batzuk alde batea latezu, eta... Ez da, beste erabaki da, beste bibentzixa batzutaka, azkanin bai bakarrik viajati ez da bardine, baina niko momentu nahu birot, asko, ez da, nintzako ondakaten bizitza estiluen eban aldatuko. Claro, normal. Zoin ondo zaude, eta hau da, gustoko ezuna. Bai. Eta nondik anibilizea? Eske, galdera pilo azkar barkatu, baina, netzako da, bai, top. Bai. Bueno, momentuz, furgonetiaz peninsulatik eta isleta junda bai. Baina, holan, bueltaka, askotan bai paradak etxot, oporrak bidiz, eta ondarrur etxot buelta. Baina, generalin peninsulatik, ero noiz bai, motxiliaz eta jutena, azkan importati erutera txakurra mailagata. Claro, eske zelako hau badiala kompainia ezin hobea, Bai. Beitu. Bera izan zen, bai, bizkate bakarrik viajaeran horretxatxik ekarri neban, txakurre. Azkanin lehenengoko gunetan eta furgonetan bakarrik, eta esatezu, haber ze pasa biaztan, ez? Eta zian, bizkatin goma esateban txakurre, eta asko zobeto. Gero, bera, edo zinentzuten dau kilometro bat da, azten dau murruztaraka, Claro. Bide lagun onena, ez da?